Hemen bildu gara gaur udala eta herriko merkatariak martxan jarriko dugun kanpaina baten berri emateko. Gabona gainean ditugu da, eta egun hauek bereziak izaten dira. Hori orokorrean ere erosketatan sumatzen den gauza bat izaten da. Gehiengoari gustatzen baizaigu otordu berezia egitea, familia edo lagunekin herriko tabernan ospatzea, edo zergatik ez orrazkera berri bat egiteko ilapaindegira joatea. Horretarako, zer hobeto herriko merkataritzan kontsumitzea baino? Herrian dugun komertzio sarea kalitatezkoa dela gogoraztea eta herrian duten presentzia beharrezkoa dela gogoraztea da kanpaina honen helburua. Erosketak herrian egiteak herrian dugun komertzio sarea handitzeko aukera ekarriko baitu. Eta hau hiruratar guztion onura izango da. Kolorezta dezagun herria guztion artean. Herriko ekonomia eta komertzioa sustatzeko asmoz, udalak kanpaina bat jarriko du martxan merkatariekin elkarlanean. Alde batetik, komertzioetan kontsumitzen dutenen artean, erosketa txartel batzuk zozketatuko dira, eta bestetik, 3 asteburu pasa zozketatuko dira. Horrela, hirurarrek hiruran kontsumitzea bultzatu nahi dugu, norberaren erasotasunari mesede eginez. Aipatutako kanpaina hau, abenduak 5ean jarriko da martxan, eta abenduak 23 eta 24ean zozketatuko dira. Aipatutako txartelak eta 3 asteburu pasak ere. Erosketa txartelak 25 euroko 3 izango dira, komertzio bakoitzeko. Hauek, abenduaren 23an zozketatuko dira komertzio bakoitzean. Eta 3 asteburu pasak, olentzeroren etorrerarekin batera, plazan zozketatuko dira. Besterik gabe, gogoratu, herriko komertzio txikia erabiltzearen garrantziaz. Beharrezkoak ditugu herria bizi nahi badegu.